bira handi bat amaitu duzu, eta hainbat hiritan jende askorentzat jo duzu. Nor zuzenean zehazki izan zen zure bira? Espainia osoan, nor zehazkian? Bai, lehenik eta behin hasi ginen birarekin Bilbon egon ginen, gero ginen Donostin, Gasteizen, Iruñan, eta gero Kataluniara joan ginen, Bartzelonara, eta azkenik Madrilera joan ginen. Eta hor bukatu zen gure bira, kristona askot. Zorionak. Eskerrik asko. Nola hartzen dute euskarazko musikal Euskal Herritik kanpo? Oso ondo, Scott. Guk pentsatzen dugu baino beto. Ni adibidez naiz artista bat egiten duena musika euskara batuan, eta, nik uste dut euskara batuak hurbiltzen duela gehiago, nire ustez ez dauka adibidez euskara batuak hainbeste identitate, baina errezagoa da kanpoko jendearentzako ulertzea euskara batuan egiten bada. Eta, esango nabena da, adibidez Madrileko jentea eta holan, ez dakitela zer euskari buruz, baina Madrileko kontzertuan bira bukaeran etorri ziren kontzertura, eta kontzertua bezain pronto etorri zen jendea esatera, no sé nada de euskera, pero concierto increíble. Eta ni, eskerrik asko benetan, bitxu, joan euskaltegira ikastera, ze ez da ingatxa, eta disfrutatuko zure doblia. Hau da gure sarma, bizitzartu patxadas, lainoekin gaude dantzan, hola ze gustora nago, ez dut eskatzen gehiago. Itxasoko izea lagunen artean pare bat trago, hola ze gustora nago, ez dut eskatzen gehiago. Itxasoko izea lagunen artean pare bat trago. Ezagutzen duzu lehen aldiz Durangoko azokia. Mezu bat bidali didazu TikToken eta esan dizu, Scott, etorri estandara, eta, mi esker. Scott, zuri, egon ginen hor Chill Mafiakoekin, nire lagunekin bertan, eta ikusi gindun TikTok bat zu sinela hor Durangoko azokan, eta bertatik zebiltzala zu. Eta Beñatekin, Kilikirekin, eta esan genuen, Scotteri hitz egingo diogu, esateko hemendik pasetako, agurtzera gutxienez, eta berarekin egoteko gutxienez momentu bat, eta berarekin pertsonalki egotea, eta Scott pantailatik ateratzea, eta gurekin egotea. Eta egin izun berba. Scott, hemen gaude pasatu, eta kriston momentu polita, Bai, kriston momentu polita. Denbora asko pasatu nahi nuen zuenekin, baina jende asko izan zinen atzokian. Jente larregi, jente asko. Jende, nola da? Larregi? Larregi, L-A-R-R-E-G-I, larregi. Larregi da demasiado. Larregi. Jende larregi, hori da. Musikari eta irakaslea zara. Bai. Irakaslea zara, benetan? Bueno, erdizka. Galdera labura, agian erraza, baina agian zaila da zure erantzuren arabera. Nur da Isa Zakarra? Isa Zakarra da Xabi, lagunentzako, tipo normala, txikitatik gustatzen zaiola musika egitea, baina bai egia dela gaur egun Isa Zakarra nire ustez ere proiektu musikal moduan bihurtu dela zer gehiagotan, nik beti ezaten dut naizela pertsona normala. Eta noski pertsona normala izango naiz betirako. Baina bai jentearengan, egia da galdera erreza dela, erantzuteko, baina ez hain erreza, benetan. Nik sentitzu dut gaur egun nire proiektuak Euskal Herrian pisua daukala, eta jente askori laguntzen diola gure musikak modu batera edo bestera. Hori da, ardura bat daukat kulturarekin eta jendearekin. Pertsona normal batek herriarentzako egiten duen proiektu bat dela, esango nuke. Barrutik apurtuta baina kanpotik alai, zenbat gaun egin gabe, eman ditut orain arte. Zugabe. Bueno, Xabi, zu ez zara normala, zu artista handia zara. Eskerrik asko, Scott. Zia handia bat zuretzat. Bideoklip polita ere bai. Ez como shot bakarrik dago. Bai, hor Scott egin gendun, atera genuen Ilargian SM albuma, eta abesti batzuk aurretik ja zeukaten bideoklipa, baina enuen nahi atera album guztia, geratzen zen beste 6 edo 7 abesti guztiak, irudi batekin bakarrik. Nahi nuen bakoitzek visualizer bat eukitzia, gutxienez, eta hori abestia da albumeko abestirik tristeena, eta hartu gendun
hemen Bermion, kriston eguntarra ekaitzarekin, eta nire kamarari esan nion, guazen uretara, guzti itxasuan sartuko naiz, eta guzti egingo naiz, abestia tristea da, beraz, ni ere bai, abestiarekin joan behar naiz. Nola izaten da, itzalia, no, nola izaten da? Itzela da, hori da, mi esker, beste irakaslea dago Sukaldean zurekin, ez da? Bai, hemen, nire neska dago hemen. Oso, ondo. Bermeokoa zara, nola eragiten du zure herriak zure musikan? Zure euskalkia, zure herriak? Nik adibidez, ni hasi nintzen musika egiten bai euskaraz eta bai erdaraz, niretzako errezagoa zen euskaraz egitea. Naturaltasunez, txikitatik euskaraz hitz egin dudalako. Eta nireko abestiak euskaraz dira bermiotarrez, nire euskalkiarekin. Baina bai gutxinaka niri gertatu jatzana da nik idazterako orduan, edo musika egiterako orduan ni naiz esponja bat. Eta nik entzuten dudana, nutritzen dit, edo elikatzen naiz horrekin, eta gero nik plasmatu egiten dut nire ideekin. Hau da, nik musika euskaraz entzuten dut betidanik, baina ez bermiotarrez. Nire euskalkiarekin egindako musika nik ez dut entzuten. Nik entzutena berritxarrak, pilo bat alde, txikitan entzuten nuen pilo bat punk. Ni elikatu nintzen musika horretaz eta musika hori izan batueraz, euskara batuaz, azken 5-6 urteetan, bai nire musika egiteko era izan dela euskara batuaz. Baina lagunak esaten didate, noiz behinka, azken abesti horretan sartu duzu hitz bat bermiotarrez, hor zure euskalkian eta zara konturatu, eta da berdina, naturaltasunez egiten dut eta ez naiz konturatzen. Baina nire izaera bermiotik dator eta baitza nire musika. Mi esker hitz egiten gatik nirekin batuan. Lasai, Scott. Beste egun batean hitz egingo dugu Bermekoan. Ondo egingo du bermiotarrez, hori gatzagoa da, Eta Scott, izten badiazu esaten, bai bermiotarrez edo bai euskarak dituen euskalki guztiak oso arraroa da edo crazy, en plan, joaten zara kotxean hemendik 20 minututara, Bermeotik ez dakit Gernikara, eta hizkuntza, hau da euskara, aldatzen da pilo bat, baina pilo bat. Eta hartzen baduzu kotxea Bermeotik ez dakit Lapurdira edo Biordutara edo Gasteizera, jendea ez gara ulertzen. Adibidez, leku askotan Ondarruko jendea eta Bermeoko jendea oso parezido egiten dugu berba, baina askotan ez gara ulertzen. Orduan zurekin batueraz ibiliko naiz. Mila esker, baina zergatik pentsatzen duzu hain euskalki desberdinak daude? Nire ustez hor sartzen dira egoera sozialak, ekonomikoak eta kulturalak, herri bakoitzarenak, adibidez Bermeo da kostaldea eta Bermeo herria itsasontziz beteta dago eta arrantzaz bizitzen da, eta Ondarru ere bai. Eta nik uste barrualdeko herriak eta beste bizitzeko erabat daukatela, gauzak asko aldatzen direla herri bakoitzan. Orduan nik uste bai herri bakoitzak ateratzen dituela bakoitzaren euskalkiak, eta batzuk dira oso antzekoak, adibidez Ondarrukoa, Bermeokoa, Lekeitiokoa, baina gero joaten zara ez dakit Gernikara eta gauzak oso diferente esaten dugu. Euskaraz beste aurkeratu duzu, zergatik da garrantzitsua da zuretzat euskaraz kantatzea? Nik hau beti kontetan dut, Scott. Nik eukidot privilegioa, paiotzea Euskal Herrian, konkretuki Bermeokoa naiz, Bizkaiako kostaldekoa, eta nik eukidot privilegioa, eta nire privilegioa da, txikitatik euskaraz ikasi dudala, euskaraz hitz egiten dudala, bermiotarrez, nire euskalkia bermiotarra da. Eta nik naturalki hitz egiten dute euskaraz, beraz, musika egiterako momentuan 14-15 urterekin, esan naban, zergaitik ez euskaraz. Jente asko koindala, nik orain dauzkat 27 urte, eta jenteak oindala 13-14 urte esaten zidan. Baina Xabi, ez egin musika euskaraz, ez ara helduko inora, ez du balio hizkuntza honek musika egiteko eta are gutxiago rapa egiteko. Baina, begira, urte asko pasa dira, eta hemen gaude, Scottekin, ondo gare. Hori da. Hombre, oso polita zaten duzu, mi esker izateagatik. Ez gara betirako abestiari buruz hitz egin. Kontatzen duzu bertan ez, eta zer esan nahi du zuretzat. Bai, begira, Scott, orain gauden moduan, zuretan horrela izketan, egon nintzen nire eskalagunarekin, izketan holan telefonotik zebera bizidan irekin, baina beste askotan joaten da bere herrira, bera da Elorriokoa, Bermeotik ordu batera dago, eta askotan telefonotik hitz egiten dugu. Eta nik hasi nuen
ez gara betirako abestia, abesti melankoliko moduan. Ikustea iraganera eta txikitan egiten genituen gauzak, ez dakit, nik txikitan jolasten duen saskibaloira asko, geratzen nintzen lagunekin gaueko ordutar arte jolasten baloiarekin, nahi nuen abesti batekin txikitako eroitzapenak berreskuratzeko. Eta ni neska lagunarekin telefonotik egon nintzen izketan zer aldut esan eta txikiteko oroitzapenak sartzeko buruan. Eta niri gustatzen zait piloa idaztea letrak, baina irudiak sortuz. Hau da, nik esaten badute lehenengo musua ematen, pertsonak lehenengo musua ematen entzuten dueniko, bere lehoko musuan pentsatzea edo polako gauzak egitea gustatzen zait. Eta berarekin idatzi nuen, eta kriston da besti polita egin genuen, esango neke. Oroitzen alzara txikitan, nola geunden egun osoa jolasten. Eskuak zikin baina eraso barik, iluntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, zuretak poltsiko antolesten. Lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Betirako ez da denbora nahikoa, tan ez geldituko ezer egin gabe. Zaindu beti egon direnak zure ondoan, bizitza aurrera doa eta ez da bueltatzen. Zure lagunak zaude, bideoklipan? Denak dira, nire txikitako lagunak. Imaginatzen dut momento polita izan da zure lagunarekin eta zure musikarekin. Scott, gainera hasieratik lagundu didate eta bultzatu naute musika egitera, jende asko kontran eukinuenean, baita eurek lagunak esaten ziaten. Xabi, zuk ez egin kasurik, zuk honetarako balio duzu, jarraitu aurrera eta horregaitik merito handia dauka, horrek denak, eta nire lagunekin grabatzea nire abestirik famatuena edo, kristana da, nire lagunak esaten dute, eske la leche da. Bai. Ados nago. Komentarioak jende asko hitz egiten daude. Adibidez, Cristian dice, ¿qué canción es? Ez gara betirako izena du. No somos para siempre, quiere decir? Hori da, no somos para siempre. Beste jaratzaile galdetu du. Galdetu parazmola bestiari buruz. Aha, bai. Kolaborazioa da Silibito Recordsekin, ez da? Hori da, Scott, bai. Grabatu genuen oindala gutxi. Eta abestia hori, jentea ari da entzuten asko hori abestia, eta Silibiteko lagunak ezagutu nituen oindala oso gutxi, baina dira nire familiako modukoak, dira nire anai txikitxoak. Daukate denak M6 18 urte, eta nik dauzkat 27 eta naiz anai nagusia. Eta nabil eurekin eta topera. Kriston tipoak, Scott. Eta kriston musika polita. Geldatu diot etortzeko nire zuzenera. Etorriko dira, eta kriston tipoak dira, ikusiko duzu. Gure gaztetxoak ikaragarri gustora gelditu zinen egin zenien bisitarekin isasakarra. Bai, eske Scott, nik musikaz aparte ere bai, Euskal Herriko ikastetxeetara noia, eskoletara eta ikastoletara, eta bisitak egiten ditut, eta horre, jendea ezagutzen dut. Eta txarlak ditut jendearekin, eta ezagutzen naute. Oso ondo. Bai. Zer consejos darías a los jóvenes que quieren empezar con la musikarekin? Nik batez ematen ditut, Scott, aholkuak, euskararekin lotuta. Ze egia da Euskal Herrian gero eta gutxiago erabiltzen dela euskera, eta batez ere gazteak erabiltzen dutela gure hizkuntza gero eta gutxiago. Eta aholkua esango nuen, euskaldun egiten gaituena, noski baietz euskara da eta denok dakigu, baina benetan baloratu behar dugula gure hizkuntza, euskara benetazko hizkuntza baten moduan. Ze horrelako gaiak tratatzen direnean, eta beti euskara hartzen da modu biktimistan, altxor moduan, euskara eta gero eta gutxiago erabiltzen da, eta ematen du gutxietxi egiten dugula euskara, hau da, como si se fuera ya a olvidar, hizkuntza. Eta ez, Euskal Herrian gaude, eta nik uste bakarrik erabiltzarekin bizirik mantenduko dugula. Orduan, nire aholkoa izango litzateke erabili euskara eta aurrera jarraitu. Eta listo. Oso ondo esatu duzu. Amaitu esaldi hau. Presaude, Bai. Euskal musikaren etorkizuna
dituzuena da Oso argia. zergatik. Ze nik uste orain musika estilo asko daudela Euskal Herrian. Orain dela 10 urte eskot Euskal Herrian bakarrik entzuten zen punka eta roka euskaraz. Eta gaur egun musika urbanoa, Chill Mafia, J. Martina, ontxe Mr. Luken zurekin egon den artista ere bai, musika urbana egiten ari gara. Nik uste momentu altuenean gaudela musika urbanoa euskaraz egiten ari garenok. Eta nik uste Euskal Herriko jendeak alduela entzun edozein motatako musika gaur egun euskaraz, eta hori dela 10 urte ezin zan pentsatu ere. Ez zegoen eszena, rap eszena edo trap eszena edo reggaetoi eszena, eta nik uste horregaitik etorkizuna da argia izango dela. Espero dut argia izatea. Egia da, orain dela 20 urte edo baino gehiago musika, hip-hopa edo rapa euskaraz egiten zutela jende askok. Nik ez dakizkit oso ondo zeintzuk diran euskal hip-hoparen Negu gorriak erdibeiaz. Hori da. Negu gorriak izan ziren lehenengokoak edo hortarik begai dago, artista batzuk hortik deitzen dire, bat dago Endika Laine, bat sound system baita, baina egia da, azken 2 3 urteetan, euskal labazu baita ere, labazu egia da. Azken 2 urteetan, jende hasi dela musika hau sortzen eta oso popularra bihurtu dela, oraingoan. Orduan, nik uste izan dela beharrezkoa bai Euskal Herriko eszena berritzea. Nik esango nuke hori. Ze hori da, lehen esan dudana. Punka, roka, musika bandakin pilo bat zegoen, baina proposamen musikalak urbanoak ez zeuden. Orduan, nik uste jendea behar horrekin zegoela eta begira, oskote, Chill Mafia moduko taldea jaio dira eta begira ze ondo egiten duten. Azken abestia entzun nahi dut, zein da zure abesti gustukoena de tus canciones? Nik uste, Scott, zuretzako, gomendatuko nizuke, abesti bat, azken abestia atera dudana da deluxe bat, nire azken albumaren deluxe edition, eta dira 4-5 abesti berri albumarekin. Eta dago abestia deitzen dela Hemen, eta da afro type beat, amapiano, dancehall, eta nik uste oso ona dela. Niri da gehien gustatzen zaidana gaur egun. Come back, baby. Zerura begira berriro erretzen, zu ikusteko gogoak ez jataz kentzen, berandu bazatostaz bazara heltzen, ez bazara heltzen. Come back, baby. Zerura begira berriro erretzen, zu ikusteko gogoak ez jataz kentzen, berandu bazatostaz bazara heltzen, ez bazara heltzen. Pinpon, presaude, txuleta ala arrain parian. Txuleta. Pintxoak ala hamburgerrak. Pintxoak. Zein pintxoa? Scott, tortilla patata, ezin jo behar. McDonald's ala Burger King. Burger King. Marmitakoa ala txipiroiak. Scott, ez. Zaila da, ez da? Bai, gainera nire amonak egiten du marmitakoa, baina baita txipiroi freskuak ekartzen ditu. Gonbidatu naute mesedez. Bai, Scott, baina nire amonak egiten ditu txipiroiak, txipiroiak. Zure amona ezagutu nahi dut. Ola garroa ala bakaioa. Makaioa. Oso ondo. Ondartza ala mendia. Ondartza. Bermekua zara onduan imaginatzen dut. Hori da. Bueno, TikTok ala Instagram. Gaur egun Instagram. Baserriko bizitza ala hiriko bizitza? Baserriko bizitza, Scott. Ez daukat dudarik. Baserriko, Oso ondo. Atletik ala Reala. No quieres decir nada, sin comentario. Bai, bueno. Komentarioari gabe. Nire familia erdia da Errealekoa, nire neskaren familia da Errealekoa, baina nire familia Bermeokoa da Atletikekoa. Orduan, ni Atletikekoa, Atletikekoa, barkatu. Olentzero ala Santa Claus. Olentzero, Scott. Eta Mari Domingi, no? Hori da, biak. Nork egiten ditu birau gehiago? Euskal amonak ala euskal raperoak? Euskal amonak. Noski, nor dago zure playlistean? Ontxe momentuan, Post Malone eta Queen. Queen? Bai. Hombre, clásicos. Bai. Zein da zure Queenen abesti gustukoena? Segundu bat, War Boys. War Boys. Paul Rogersekin, The Cosmos Rocks album. Roger Watersekin, Nordekin? Paul Roger? Bai. Pink Floyd. Ni orain hasi naiz entzuten eta kristona, Scott, gustatzen zait piloa. Orain bukatu duzu zure bira, Bai. eta orain zer dator horrengoan? Abesti berriak, deskantza bat, zer dator?
Niri gustatzen zait, esatea, deskantzatu egin behar dudala, bai. Ze bira eukit, baina nila nabil gogo berriekin bira berri bat egiteko prest, ze niri gustatzen zait asko musika egitea, kontzertuak ematea. Beraz, ez dakit noiz aterako dudan musika berria, baina ja ari naiz berriro egiten musika. Beraz, laster Isa Sakararen berri gehiago. Hori da, zu artista zara orduan, no puedes parar la mente, no? Hori da. Eta gaina nik Scott dakot 15 urtetatik diagnostikatuta insomnio. Benetan. Bai, Orduan benetan. zu ilargiaren semea zara. Explika mesedez pixkat azkenean. Bai, ilargiaren semea da nik nire buruari jarri nion ezizena, mote bat. Ze Isa Sakara gustatzen zitzaidan, eta Isa Sakara da nik 12-13 urterekin egiten nuen rapa, bertsoekin holan, idatzita kuadernoan, eta nahi nuen rapper izena, full rapper. Eta nire etxera heldu zen interneta super berandu. Eta hartu nuen ordenagailua AI generator batekin, jarri nuen make me a name like a rapper. Eta irten ziren kriston izen txarrak. Eta oso, The Beat Destroyer, eta olako izen txarrak. Eta, klaro, inaiz bermeoko tipo bat, mutil normala, eta zinaiz deitu musikan The Beat Destroyer MC. Orduan egun baten heldu nintzen etxera, Scott, eta nire ama zegoen nire etxean, nik daukat arreba txikia. Eta ireki nuen atea, ni saskira jolasten nuen, eta entrenamientu batetik bueltan, ireki nuen atea, eta nire amak begiratu zidan nire arrebari, eta nik hor momentuan ateratzen ditun kriston nota onak, eta nire arrebak kriston nota txarrak. Momentu horretan, gero al revés. Eta nire amak esan zuen, ojalá sacaras las notas de tu hermano. Eta zuen, sakara. Sakara. Hombre, Isa Sakara. Jaio zinen ilargia semea, momentu horretan. Your origin story. Interesgarria da. Bai. Azken galdera, munduari azken zerbait esateko bazenu, zer esango zure azken nota? Esango nion, bizitza, topera bizi. Eta badakitz dala pizka bat klitxe, esatea, carpe diem, bizitza, biziki, baina ezke benetan. Ez dakigu bihar, eta horrela da, ez dakigu bihar non egongo garen, bizirik egongo ote garen edo ez. Beraz, nik bihotzez esaten dut, bizitzea topera, ze nire inguruko jende asko eta lagun asko, bizitzen dira, ni ezin naiz joan asteburu honetan lagunekin, festa botatzera, ze datorren urtean egon behar naiz eta askotan esaten diet, aizue. Momentua orain da disfrutatzeko momentu eta bizitzeko. Ze hau ez da joku bat, hau ez da Super Mario Bros. Hiltzen zara eta berriro, ritititi, amazazpi, eta hiltzen zara eta vuelta. Hemen amaitzen, bukatzen denean dena, bukatuko da. Beraz, bizi topera eta tope horrekin. Polita doz, nago, bizitza laburra da, orduan Euskal Herrira etorri nintzen euskara ikastera. Que begirazu. Bizitza laburra, hay que hacer lo que den las freaking ganas. That's it, man. Txalo bero freaking berísimo zuretzat. Mila esker, Scott. Jarraitu Isa Sakara Spotifyan, Instagraman, TikToken, dena plataforman. Eta jarraitu Scott. Beste elkarrizketa edo konzertu edo beste kolaborazio egin behar dugu. Scott, gonbidatuko zaitut. Jotzen badut zugandik hurbil, sarrerak emango dizkizut. Beti prest nago. Venga. Bueno, Scott, placer bat. Venga, agur. Babak zokolatea bakardi, pozik nago rekin bakarrik. Hau da gure sarma.